Garra trinketeko publikoak borroka eder bat ikusi du joan den astelenean Donibane Garaziko Mastersetan. Peio Larretxea eta Iñajo Ugarte urdinez finalerdientzat kalifikatu dira. Julen Mariluz eta Andoni Laren kontra irabazi eta gero 40 eta 35. Lehia gogorra tanto luzeak, baina beren erritmoa inposatu dute. Abantaia, hori hartu dugu partidan, gero nahiek pixkanaka atzetik nik uste. Asko urbildu dela, bere jokoa hobetu dutela, gu ere pixka dakitu egin gara, baina abantaia hori jakin dugu mantentzen eta eskenean partia guretzako. Gure pilotaekin mina indugu, xakean ere untsa sakatu dut eta gero pilota edera bagin nuen. Eta inar parti oso nahi indu eta gero bukaeran irabazi du. Pilotazalean hitzek partida ez zuten utsegin nahi, Garaziko Mastersen lehen edizioa baita, eskupilota elkarteak udauntan maila handiko lehiaketa baten sortzeko gogoa zuen hemen. Ça faisait longtemps qu'on se dit, bon, pour les fêtes de Garaci, ce serait bien d'en créer un. Il y a les Masters des fêtes d'Asparé au Beria, il y a le Masters des fêtes de Bayonne, Trinquet moderne. Donc dans ce mythique Trinquet Garat, c'est bien de se lancer là-dedans et donc on s'est lancé cette année. Antolatzaileak eskoa luzatu diote Plekari elkarte berriari, Plekariko Mathieu Hospital eta Andoni Ipar Bayonako Mastersen irabazleak hariko dira ostegununtako finalerdian. Estanda egiten dira jenden dako, hariko dira eskopilota eta Plekarin kontra, egiten du bizu, bi pitara bat emaiten du partidari, beran guk pilota ikusten dugu. Finalerdiak bihar eta larun batean, finala heldu den astelenean, eskupilotak 21.000 euroko saria banatuko du orotara txapelketa untan.